Eta gadokio honetan gurekin ezauden, ez dauden zenide eta lagunak gogoan ditugu. Baina gure jardunarekin ematen dugun edozein pausoa ariengatik urbilago kokatzen gaitu. Edo dugandik urbilago jartzen ditu alek, haiek. Hori zebaita gure helburuetako bat gureak gurera ekartzera. Hiri honetan, Euskal Herriko hiriburuetan burututako zapikateek komunikabideak hartu zituzten. Zuen parte hartzerik gabe, ezer ez esan geratuko ziren ekimenen arrakasta denona da, eta horregatik zoriontzen gara, zoriontzen zaituztegu. Bertan, dispertsio politikaren afera lantz hau konpontzeko ezinbestekoa den parte hartze politikoa exigitu genuen hitzez zein ekintzez eta egun pare bat lehenago gauza bera berretsi genuen. Abenduaren 9an lehendabizikoz etxerat hartu zuen Nafarroako parlamentuak. Continuamos hablando en presente sobre el sufrimiento y este mes han sido los aniversarios del fallecimiento de dos víctimas de la dispersión, el de Carmen de Solagüez, el 6 de diciembre, y el de Natividad Junco, fallecida hace 8 años, el día de Navidad. Desde aquí enviamos un cálido abrazo solidario a las familias y denunciamos que seguimos estando sometidos bajo una política de venganza de dos estados. Es por ello por lo que esta misma semana hemos hecho un llamamiento a la ciudadanía a participar en las manifestaciones nacionales que acogerán las ciudades de Bilbo y Bayona convocadas por SARE y Bagoas y mostrado nuestra total adhesión a ellas. Estatu espainiar eta frantsesaren inmobilismoaren eta bake prozesua porrotera kondenatzeko euren salakeren Zalakeren aurrean, bada gure zenide eta lagunak ikusten uste ez dizkiguten argi horiek mugitzeko unea. Ordua heldu da, eta bere bizikoa da. Laster hemen izango den urte berrian, Euskal Preso Politikoen eskubidiekiko sostekoa berrestea. Gizartearen agendan, 26 urte luzez daramanak berezko duen garrantziarekin agenda politikoetara hauzi egin dezan beharrezkoa da. Horretarako, baina beharrezkoa da guk aurrena kaleak betetzea. Bi estatu gure zenide eta lagun gehiagoren kartzela dispertsatu horiek bete ez ditzaten urtarriaren 9an mugi ditzagun harriak. Para eso, sin embargo, es necesario que llenemos las calles para que dos estados no sigan llenando las cárceles con nuestros familiares. El 9 de enero vamos a mover las piedras. Para finalizar, desde Txerat queremos desearos unas felices fiestas. Gabon zoriontsuak opa nahi dizkizuegu a todas y todos los que trabajáis con nosotros por traer de vuelta a presos y exiliados políticos vascos. Jai zoriontsuak igaro ditzazuela eta urte berri hon, etxean eta bizirik gurekin izan ditzagun arte. Bueno, eta bi gauzatxeo bat. Bat da, zibaroak, miratarak, ekarri dizkizute postaltxo batzuk betetzeko eta bihatzeko presoari. Momentu honetan betetzean eta beraiek bihatuko dute. Decía que los síbaros, la comparsa de síbaros de piratas, que han traído unas postales para rellenar ahora en el momento y ellos se encargarán de mandar. El que quiera acercarse, pues se agradecerá. Eta bigarren gauza, bihar goizean, antijuan, ordu bat atzerritan,
joanen enparantza egoera salatzeko manifa izango da. Plaza Gaskuñatik atera, abiatuko da. Decía que mañana a la 1:30 del mediodía en el antiguo habrá una manifestación para denunciar la situación de Joan Enparantza, saldrá de la plaza de Gaskuña. Mila esker etortzeagatik, etxean eta bizirik nahi dugulako, preso, islari eta deportatua, etxera. Mila esker.